Louis-Marie Julien Viau, Pierre Loti, mila zortzi eunta berrogeita hamariko, urtarrilaren hamalauan jaio zen, Rocheforten, mila bederatzi eunta hogeita hiruko, ekainaren hogeita hiruan Handaian hil zen. Hirurogei eta hamahiru zituenean. Idazlea izan zen, baina baita itsas armadeko ofiziala ere. Horrez gain, mila zortzi eunta laurogeita hamaikako, maiatzaren hogeita batean, Akademia Frantsesean sartu zen. Bidaia asko egin zituen eta nobela bakoitzak herri bat irudikatzen du. Herritarren bizimoduak ere inspiratu zuen, eskualerriak ere bai. Mila zortzi eunta laurogeita hamazazpian Ramuntxo idatzi zuen. Turkiak erre asko errakarri zuen Pierre Loti. Bi liburutan idatzi zuen harriburu. Eskualerrian etxea errosi zuen eta mila zortzi eunta laurogeita hamalauan Euskaldun jatorriko emakume gazte bat ezagutu zuen. Juana Josefa Cruz Gaintza. Emakume horrekin lau seme izan zituen. Saint-Pierre d'Oleronen, Oleron Irlan ehortzi zuten, gurasoen etxeko lorrategian. Ondoren, Rocheforteko berretxea museo bihurtu zuten. 2007 urtean, Pierre Loti sarriaz sortu zuten. Sarri horrek bidaia eleberri honena sarritzen du urtero. Eta bukatzeko, bitxikerria edo aipagarri moduan, 2012ko lau zigulutan eta txampon batean agertu zen Pierre Loti.